Ez dakit ezagutzen duzuen, baina txinatarrek esaera zahar polit bat dute, honela dioena. Tximeleta baten hegalen mugimendua munduaren beste puntan sentitu daiteke. Honek azaltzen diguna da planetaren punta batean pasatzen denak, naiz eta oso txikia izan, munduaren beste aldean ere eragina egiten duela. Tximeleta baten hegaldiak haize bolada indartsua altxa dezake ekialdean, eta honela, gure ekintza txiki batek aldaketa handia eragin dezake hegoaldeko herrialde batean. Aritzek eta leirek jostailu ugari dituzte. Hainbeste, batzuetan ez dakitela zerekin jolastu. Denetik dute, eta hala ere aspertu egiten dira. Batzuetan, daukatena alboratzen dute eta jostailu berriak eskatzen dituzte. Munduko zenbait lurraldetan txirotasuna oso larria da, hala nola Afrikan, Hego Amerikan edota Indian. Bertan, aurrek ez dute jostailurik. Beren gurasoek ordu asko egin behar dituzte lan, batzuetan gehiegi, janaria erosteko, etxea ordaintzeko, argia eta ura izateko, eta hori dela eta ezin dira beren seme-alabekin egon. Haur hauek, askotan, eskure duten edozer gauzarekin jolasten dira, makil batekin, landare batekin, eta benetan gustatzen zaie. Haze desberdintasuna, ezta? Ami eta Aritz adin bereko bi ume dira, baina oso bizitza desberdina dute. Aritz Donostian jaioa da, eta Ami ordea Faridabaden, Indian. Aritz ordea egunero joaten da eskolara, parkean jolasten geratzen da bere lagunekin. Etxean ere jolas ugari ditu, gurasoekin denbora pasatzen du, telebista gustatzen zaio. Bere bizitza zuenaren oso antzekoa da. Amik askotan ezin du eskolara joan, etxean geratu behar duelako, bere anaia arrebak zaintzen, putzutik ura jasotzen, bazkaria prestatzen edota etxea garbitzen. Arraroa da, ezta? Bere gurasoek ordu asko egiten dituztelako lan jostailu fabrika batean. Bai, gero gure dendetan saltzen diren jostailuak egiten dituzte Amiren gurasoek. Ami eta Aritz eskolako proiektu bati esker ezagutu dira. Beren bi eskolek anaitasun akordio bat egin zuten elkarrekin lan egiteko, eta honela, bi eskoletako aurrek eskutitzak idazten dizkiete elkarri, beren errealitatea nolakoa den ezagutzeko eta elkar banatzeko. Amiren eskutitzak irakurtzen hasi zenean, Aritz harrituta geratu zen, bere bizitza oso desberdina bai da. Aritz merkatalgune batera doa bere aitarekin. Laster bere urtebetetzea izango da, eta zein jostailu eskatu nahi dituen begiratu nahi du. Aritzek Darth Vaderren maskara bat ikusten du, ikaragarri polita, eta aitari erakusten dio. Kaxa begiratzen duenean, ikusten du jostailua Txinan eginda dagoela, eta harritu egiten da. Aitak azaltzen dio, dendetan dagoen ia guztia Txinan, Indian edota Bangladesen eginda dagoela, hau da, herrialde behartsuetan. Aritz triste jartzen da. Izan ere, Ami bere laguna Indian bizi da eta bere gurasoek egun guztia jostailu fabrika batean lanean pasatzen dute. Amik askotan ezin du eskolara joan, bere anaia arreba txikiak zaindu eta etxeko lanak egin behar dituelako. Aritzek aitari azaltzen dio hau dena, eta bera ere triste jartzen da. Azaltzen dio Amiren gurasoen lan eskubideak errespetatzen ez direlako gertatzen dela hau guztia. Aritz parkean dago bere auto teledirigituarekin eta lagunekin jolasten. Mikel eta Jon hurbiltzen dira, eta Mikelek bere autoarekin jolas dezakeen galdetzen dio Aritzi, berak ez duelako horrelakorik. Aritz harritu egiten da, berak bi auto ditu. Baina Mikelek azaltzen dio kotxerik ez, baina bi helikoptero badituela. Idoiak, bere lagunetako batek, harrituta galdetzen die zertarako nahi dituzten bi auto batekin bakarrik jolas badezakete aldi berean, ez dutelako esku gehiagorik. Aritz eta Mikel mutu geratzen dira. Ez dakit ezer erantzun. Oparitu egin dizkiete eta Aritz pentsakor dago. Bere aitak aurreko egunean dendan kontatu ziona gogoratzen du, eta parketik joatea erabakitzen du. Aritz dituen jostailuei buruz pentsatzen ari da. Benetan behar alditu denak, eta zuek, pentsatu aldu zuen oizbait zenbat gauza dituzuen? Dena behar alduzue? Begiratu duzuen oizbait nondik datozen zuen jostailuak edota zuen arropa? Non egiten dituzten? Aritzek aldaketa bat egitea erabaki du.
beste herrialde batzutako haurrak lagunduko dituen aldaketa txiki bat. Bere jostailu guztiak atera eta jadanik erabiltzen ez dituenak edota oso antzekoak direnak kaxa batean sartu ditu. Beste haur batzuekin banatzea erabaki du. Jostailurik ez duten aurrei bere jostailuak oparitzea. Gainera, laster bere urtebetetzea izango da eta pentsatu du aurten ez duela jostailu berririk eskatuko. Ez ditu beste herrialdeetan egiten diren jostailuak nahi. Ulertu baitu arduratsu izan behar duela eta dituen gauzak gehiago maitatu behar dituela. Amiri idatziko dio gero, hartu duen erabakia azaldu nahi dio. Espero du beste haur batzuek ere berdin egitea eta horrela, Amiren gurasoek ordu gutxiago lan egiteko aukera izatea, beren seme-alabekin egoteko eta beren lan eskubideak errespetatuak izateko. Zuek zer diozu, Animatzen zaretea aritzen eredua jarraitzera? Tximeletaren efektua aldatu nahi duzue?